Zure egonezinen egongela. Aupa kaixo, ongi etorri Joko Ona podcastera. Joko Ona egonezinen gure txoko, bueno, nik uste liberatzailea dela, gure amorruak, gure barneko keskak ataratzeko podcasta dela, gure txoko polita indogu. Eta nik uste zuek ere basatoziala gure neskak mood horretan, ez da? Gaur dana askatzeko gogoz, ez da? Olatz, Salvador. Kaixo. Kaixo. Lore nekane bilela baitia. Aupa, ino. Kaixo, Lore. Ze moduz, gogotxu gaur? Bai, egia esan bai. Egia da, hemen olako gai mamitsu eta interesgarriekin, gero satisfakzio batekin juten gara etxera, ez? Bai, eta asko ikasiko dugu gaurkoan batez ere, gai delikatua da, abortuari buruzko, abortu eskubideari buruz hitz egingo dugu. Hori garrantzitsua aipatzea, abortu naturalei buruz ez dugu hitz egingo, pixkat, haurdunaldia etetearen eskubideari buruz hitz egingo dugu. Oso garrantzitsua dan eskubidea, oso bortxatua egon dalako edo, jarraitzen dau, eta horri buruz hitz egin nahi dugu, eta horri buruz hitz egiteko, hementxe dugu, gaia oso ondo ezagutzen dauen pertsona bat, Naroa Iturri. Eskerrik asko, tortzegatik, ongi etorri. Zuei beti, eskerrik asko. Gaur asko ikasiko dugu zurekin. Bueno, hitz egingo dugu bintzat. Bai, hori seguro. Askok ezagutu zaitugu beti kazetari lanetan. Baina zu Askabideko Donostiako arduraduna zara. Hori da. Zer da Askabide? Lehen da bizi. Askabide 40 urte daraman klinika bada, eta hasieratekan izena du Askabide klinika sexu osasun klinika. Vale. Alegia, goazen sexu osasuna zaintzea eta bermatzea. Eta bertan egiten dituzu zuek haurdunaldi eteteak. Hori da. Zuen lanetako bat, orduan esango dugu. Hori da, orain dela ja 15 urte pasatxo egiten dira Donostian, ia hogei urte egiten dira, eta hori da gure, bintzat nik esango nuke, gure lan goxoenetariko bat. Bai, zergatik ez hori? Nik uste dut, horren pixkat, beti esaten duguna, ez da? Zuk esan duzu bortxe itzata oso egokia iruditu zait. Abortuaren kontua beti izan da oso estigmatizatua den gaia, oso isilean eraman behar dana, kulpa handiarekin eraman behar dana. Eta nik ikusten dut adibidez gure lanean, etenaldiei esker, horrela esan baditeke, zenbat emakume ezagutu ditugun, zenbat historia ezagutu ditugun, ze goxo sentitu izan garen, eta ze goxo sentitu arazi nahi izan ditugun emakumeak. Ondorioz nik uste dut, privilegiatu batzuk gerala emakumeekin lan hori egiteko aukera izateatik. Orduan, goxotasun hori da alde batetik bestekora. Zuek ere jasotzen duzu. Asko. Demagun, gure haurdunaldia etetea erabaki dugula, Askabidera joten dugu, zein da bidea, zer da egin behar dana? Jendeak egia da oso gutxi dakila, lehenengo gauza emakume askorik gertatzen zaiguna, izan daiteke etzaitilerokoa jaisten, edo izan daite sexu zea bat arriskua izan dezakena, ondorioz, proba bat egiten dut, etxeko proba horietako bat, positibo ematen dit. Ondorioz, Askabidea deitzen dute asko galdetzeko, baina zuzenean egin behar dana bestela da. Guri deitu bestela informazioa emateko, baina deitu behar da zure osasun etxera, bakoitzaren osasun etxera, ambulatoriora. Eta bertan eskatu behar da zita bat emaginarekin, ze asko jotzen dute medikura ez. Zita bat emaginarekin, eta esan bertzaio gainera, harreran hartzen dizunari, zita bat emaginarekin haurdunaldia eteteko. Ze bestela, esaten badezu zita bat emaginarekin, pensatu ezaketa haurdunaldirako dela, eta orduan, 2 aste, 3 aste, esan behar dezu haurdunaldi eteteko inork ez zaitu epaituko, printzipioz, ez luke behar, ez dela beti. Ondorioz, emaginak lehenbailen eman behar dizu zita. Legez, egun bat, 2 zita eman behar dizu. Zita ematen dizunean, jutentzea, eta ematen dizue sobretxo bat. Sobre hortan dago paper bat, eta sobre hortako paperarekin, eta hau garrantzitsua da jakitea, hemen erkidegoan edozein emakumek erabaki dezake adibidez Gipuzkoarra zea. Zuk erabaki dezakezu Bizkaian egitea. Edo erabaki dezakezu Araban egitea. Inkluso erabaki daiteke Nafarroan egitea. Erkidegoan eta Nafarroan edo Hego Euskal Herri osoan egin daiteke nahi dezunen. Ondorioz, sobre horrekin zoaz aukeratzen dezun klinikara deituta klinika horretara kasu gurera, eta klinika horretan eman behar dizkitzue aukera desberdinak etenaldi egiteko. Eta dena, eta oso garrantzitsua, guztiz doakoa. Hasieratik amaierara. Emakumeak daukagu
asko egin duten borroka baten ondorioz, aukera eta eskubidea haurdunaldia eteteko guztiz doainik eta modu seguru batean. Ordun hori da bidea. Iritsi, hor esplikatzen zaizu ekografikoki zenbat astekoa zauden, eta depende ekografikoki zenbat astekoa zauden, aukera ezberdinak dituzu etetea egiteko. Baina askotan gertatzen da igual eskubidea dozu eta bai, baina emoten dauela zerbait arina dela, ez? Abortatzea eta hor badaz bi prozesu, bi bide abortatzeko eta ez die bape arinak eta bueno, haurdunak gaizki pasatzen da baita, ez? Nik beti esaten dut berdina ez da, eta orain hainbeste eztabaida, orain eta beti, ondan eztabaida horrekin ez da abortatzea zer dan. Nik ez emakume bat bera ezagutzen, abortatzea gustora etorri danik. Abortatzea etorri danik esan dez, begita, ze ondo, edo askok esaten duena, eske, hau antisorgailu bezala erabiltzen dute, ez. Emakume askori gertatzen zaia haurdun geratzea eta eten nahi izatea, baina ez da atsegina, batzuk pasatzen dute bidea hobeto, beste batzuk okerro, beste batzuk dolua behar dute, beste batzuri etzaie kentzen guztiz, beste batzuei bai. Mundu bada, ez dut esango denentza dela tragedia bat, ez da horrela, beste batzuk ondo pasatzen da, baina ez da erabaki erresa inorrentzat, hori argi. Ez da inorrentzat erabaki erresa, ez da dentistara joatea. Ez da erabaki erresa, batzutan esaten dute ez da, aukera desberdina daude eteteko, izan daiteke medikazio bidez, edo kirofano bidez. Eta batzutan esan hori da, pastilla bat hartzea eta listo, ez. Ez da hori. Hori da urrungo eguneko pastilla. Gauza diferente zariga, ordunaldi etetea, azken finean, gure gorputzak ordunaldi badauka barruan, izan daiteke 4 astekoa, 5 astekoa edo 14 astekoa. Baina gorputza hasi da funtzionatzen, da hormona batzuk sortzen eta prozesu batean. Ondorioz, prozesu hori geratzea bidea da. Eta halako kasuetan, danetik esan duzu, topatzen duzuela, badau askabiden aukerarik, psikologikoki ere tratatzeko, hartatzeko, edo nola ikusten dituzu, nola jasotzen dituzue? Denetarik izaten dugu, guk egia da psikologoa ez daukagu klinika barruan, baina baditugu 2 psikologo gure konfiantzazkoak direnak, edozein emakumek eskatzen badigu, gero kontaktua ematen diogula. Ikusteko ere 2 gauza desberdinduak direla, esan nahi dut, guk ematen diogu aukera, emakume horrek erabaki behar du berak, jo nahi duen zer, eta gaina anonimotasun guzti batekin, ez da? Ze batzutan gurera etortzen dira, baina gero bide bat egiteko. Orduan baditugu 2 psikologoa, gure oso konfiantzazkoak, bideratzen dituguna nahi dutenentzat. Nola ikusten ditugun etortzen? Oso desberdin. Batzuk beharra handia dute, eta batzuei geldituko zaie puntutxo bat bizi guztirako, eta beste batzuk, argi dute ezin direla ama izan, eta esaten dute, gertatu zait, eta hau nahi dut asko, eta hoi atentzia deitzen diate, atzo bertan ez da izan genuen bat, etorri zan angustiatua oso gaizki, negar baten, batzutan ere gertatzen da agresibitate puntu batekin, ez da gureganako, gorroto gaituzte, baina gorrotu dute mundua. Eta derrepente bukatu, eta ja kirofanotik ateratzen danean, egiten du, eta bukatu da, eta egiten dute. Eta beste pertsona bat. Hoi da ikusten dena, olako gauza asko. Eta hori laguntza psikologikoa adibidez, hori ja ez da doakoa, ez da? Hori da oso garrantzitsua, hemen osasun mentala pribatutik joan behar da. Ez da zaintzen eta zenbat aldiz ari gehan esaten, ez da orentxe izan da, osasun mentalaren nazioarteko eguna, zenbat aldiz esan da, eta hori berdin du, hori nebelme dute, ordaindu egin behar da. Zuek olatz, Lore, hau du guztia ikusitza, zuek badaukozue informazioa, nik behintzat, zuk esatu duzun guztiakin, ez dakit zentzazioa dut, ez dauketela informaziorik, igual gertatu arte, ez zarela konstiente, ez? Baina, ostras, gutxi informatuta gauden. Bai. Ez? Ganera, gure, nik ikusi dutena, nire kasuen, nire inguruen eukiotezen lagunek, inberri zenderenako olako zeuzer konta hostie gero, urteak pasa ostean. Momentuen tenaldi hori itera joan direnean, isiltasunean, laguneri kontabarik, eta suposatzen dut familiari be kontabarik, euro bakarri joan dire. Eta konta euskue,
ja pasaderenean prozesu hori guztie. Orduan, klaro, gero ja momentu horretan berez nik ez dut egin galderarik, bueno, eta zelan da, eta ganetik apur bete kontatutzu eta listo. Orduen, nire aldetik, informazioa izan da, lagunen batek kontatuztenean pasata, urtea paseta, eta nire kauz, eske inoiz ez dut pentseu informatuin behar na, zuri pasarte, eta kanpotik nik olako elkarrizketak ez dut entzuten. Jentean, ez duzu zentzuten olako, oso tabue da. Hori izan bar, non? Eske niretzako hori da klabea, ez badegu justo isiltasun hori apurtzen ez dugu informaziorik eukiko, eta jendeak jarraituko du isilean egiten, eta gordetzen, eta hori, gainditu arte, eta hortaz hitz egiteko gai den arte, denbora pasagarko du, eta bar. Nire inguruan ere, nik uste dut guztiak daukagula inguruan kasuren bat, eta baina baimen askatu niola hau kontatzeko nire amari, zeren nire amak gu bian nahi arreba gera, baina gure aurretik eukizuela haurdunaldia eteteko prozesu hortatik pasatzeko behar hori edo, eta kasu hortan urte hartan ezan ez da legala, ez da doakoa, ez da ezer, eta orduan muga zeharkatu behar izan zuen, eta hori iparraldean egin zioten. Eta, imaginatu gaur egun baldin badago estigma tabua eta garai hartan zera hongo zan. Eta duela gutxi ikusi nun pelikula bat, Las Buenas Compañías, ezakit ezagutzen dezuen. Justo gai hauei buruz hitz egiten du eta hori oinartuta dago uste, 80. hamarkada inguru hortan. Eta, niri gustatu zitzaidan. Ikusteko ze borroka egondan gaur egun ditugun eskubide horiek lortzeko. Baiz, hori ere gertatzen da, eskubideak baditugu, baina beste lurralde askotan, ez? Adibidez, estatu batuetan atzera egin dute, 15 herrialdetan oin debekatuta dau, eta ez dakit hor ikusten da aurrera pauso bat ematen ari garela, baina atzera baita, orduan ez dakit tentu zibili behar dugun. Nere ustez zalantzi gabe, nik beti esaten dut. Iruditzen zaigu batzutan ditugun eskubide batzuk bermatua ditugula bizi guztiako. Ez. Ja. Ez. Badakigu zein dan gure jokalekua. Eta badakigu ere agintean zein dagoenaren arabera kontuz. Eta ikusten dugu Estatu Espainiarrean, eta ez bakarrikan hemen, baizik eta mundu mailan, Amerikar Estatu Batutan izan daiteken bezala, gehi beste herrialde askotan ultraeskuinaren izugarrizko etorrera eta bultzada etorkigu berriz ere. Argi dago, besteak beste zer nahi duten, ezta? Eta evidentemente emakumeen eskubideak murriztea da beraien eginkizunetako bat. Eskubide gehiegi ditugu haien gustorako. Ondorioz, haurdunaldiaren etetea beraientzat da premisa, talde guztioientzat, alderdi guztioientzat. Ondorioz, hemen bertan, hitz egiten dugunean hemen nola gauden, ikusten ditugu ultraeskuina, eskuina, deitu nahi diozun bezala, baina ez daude ados etetearekin. Ondorioz, nahi dute berriro bueltatu posible balitz ilegalizatzera. Eta ez bada hori, bintzat, lehenoko 3 lege haiek, 3 supuesto haiek ezartzera, eta bar, alegia atzera pausu bat egitea. Eta nik argi daukat, jarraitzen dugu borrokan, edo etorri egingo dira berriro, eta eskubideak kenduko digute. Orduan, borrokan jarraitu behar dugu. Hau ez daia emakumei eman diguten izan behar dugun eskubide bat derrigor tamalez, beraiek erabakitzen dutelako. Usted Maialen Lujanbiok esaten zuela hori eskubideen dala sokatira bat, ezin dezu inoiz askatu. Beti egon bartzera tiraka, ze bestela eraman ingo dute. Eta oso metafora ona. Guztiz. Eskubideak ez daude betirako. Ez daude. Etengabeko borroka da. Sokatirenena perfecto da. Horixe da. Bai. Eta eskubide hori mantentzeko tabuarekin haustea garrantzitsua da? Nik uste baietz. Hor sartzen da, estigma hortaz hitz egiten dugunean da, besteak beste horregatik, oraindik guri deitzen gaituzte emakume askok eta esaten diozu, ez da, nuntza beteta esatizu, gaude elbide honetan, ez dakizu badakize. Baina nola da, eta esatizu, kristal handi badaukau, gurutze batekin, baina ikusten da kanpotik. Bai. Baino legala da. Hombre, imaginak eman badizu gure telefonoa, noski ez da, baina imaginatu ze puntutan gauden, eta hitz egiten ari naiz 20 eta 55 urte arteko emakumeen inguruan. Ez dala jende heldua.
imaginatu ze puntutaraino, bat, isiltasun hori, hau legala ote da, hau, barkatu, ze aste arte egin daiteke. Ze, orain dela hilabete terdi etzaitela hilerokoa jisten da, iazak ilegala dan. Bai, 14 aste, hori garrantzitsua datu hori ere. 14 aste gehi 6 egun arte eten daiteke haurdunaldia Hego Euskal Herrian. Hortik aurrera, beste faktore atzu sartzen dira, baina posible da ere, 21. astera arte, baina hori ja jomardezu estatu Espainiarrera, edo Bartzelonara, edo Zaragozara, edo Madridea, eta hor beste faktore atzuk sartzen dira. Baina Euskal Herrin 14 aste gehi 6 egun arte doakoa da eta segurua denontzat. Hori ez dakitela. Eta orduan estigma, nik uste hitzein inberko genukela. Baina oraindikan batzutan pentsatzen dut. Oraindikan hilerokoaz ez dugu hitz egiten da. Oraindikan hilerokoak batzui lotxe ematei, esaten dut. Populazioaren erdiak daukau, eta lotxe emateigu odolaz hitz egitea. Nola hitz egingo dugu? Hilero daukagun gauza bat eta gainera. Hilero daukagunak. Barrenean dauen zerbait. Bai, esatezu. Ontazu indikan da, kompresa bat pasa. Esatezu, serio? Droga pasa. Esatezu, iristemagia puntu horretara, hitzegin etete batez, hitzegin etenaldi batez. Hitzegin, pentsatzea, ama, zuk esan dezun lagun horrek kontatu dizuna, seguroen kontatu dizu, ja lasai sentitzen denean, ja ez dunean kulpa sentitzen. Edo igual kulpa ez da, baina ja perspektiba batetik ikusten du. Bai, kanpotik. Hori da, eta ja pausu bat ematen du, baina garai hartan izango zen, inorrez enteratzea, ez jakitea, emakume askoren beldurra da ere, ostra, guain hau iten bat, gero umeak izan ditzaket, ze beste gauza bat sartu diguten asko, da, haurdunaldi bat, eteten badezu, gero arazoak izango dituzula ama izateko. Beste behin beldurra. Ez da, orain ama etzea izango gaiztoa, baizik eta gainera, etzea inoiz ama izango. Emakume zea eta etzea gehiago ama izango inoiz. Bat, hori gezurra da, ama izan zaitezke nahi dezunean berriz haurdunaldiaren etenaldia izan eta gero. Eta bi, agian emakume gera eta ez dugu ama izan nahi, ez da zer gertatzen. Niri bai sartu hostie beti buruen, adibidez, urrengo guneko pastilla askotan hartzen baduzu, igual gero zailagoa edo batzuk zule haurdun geratzea. A ber, egia da urrengo eguneko pastilla, gezurra da esatea hartzen baituzu, ez dakit, zenbaki bat esateatik tuntunea, 5. Horrek ez dizu umetokia txikituko eta obariak ximelduko, ez. Baina, hor bomba hormona bada, orduan jakin behar dana da, ezin dezula hartu 3 hilabetero. Osea, hori zaindu behar dezula. Beste gauza askorekin bezala, hori zaindu behar dezu eta gertatzen bada hartu, baina, ez erabili, partxitxo bat bezala, pixkat tentuz. Beldurra aipatu dozu eta beldurrare, oin uste dut gainera hori bukatu dela, baina 3 eguneko hausnarketa hori desagertu da, baina hori oin arte hola izan da, ez? Orain arte, azken lege berrira arte, orain dela hilabeteak arte. Pentsatun dino eminde daula. Ez, eskerrak hor aldatu ziren bi gauza niretzat nagusienak, eta da 17 16 eta 17 urteko emakumeek etenaldia egin dezakete gurasoen baimenik gabe. Hori kendu zala, hori izan genuen, horregatik esaten dugu tira hori. Izan genuen. 16 eta 17 urteko emakumeek eten zezaketen haurdunaldia gurasoen baimenik gabe. Daude kristo batzuk ikusi behar direnak. Eta gero 3 egun, alegia, zuk dakizu orduan zaudela, pentsatzen duzu, hausnartzen duzu, burua jaten duzu, edo negarriten duzu, edo parriten duzu, edo paretan kontra jotzen duzu, baina zoaz, zure medikoaren gana, edo zure estatuak, edo lege batek dion arabera paper bat jasotzea eta esaten dizute. Lasai. Piénsatelo. Igual, ez daukazula oso argi. Esatezu, serio? Ona etorbanaz, igual pentsaot, ja. Serio? Ze 3 egun? Osa, hona etorri hona izta bidea egin badet, badakit, etzean ere ama, etzean ere aita, ez esan, ze pensatu behar deten. Infantilizazioa ondia, ez? Totala. Pertsona bakoitza gai izango ez balitzu ezela. Claro, paternalismo eta maternalismo total bat, osea, a ber, eske, entzun ditugu, emakumeak etorri direna klinikara, eta hor gero daude kontzientzia objekzioak,
hori da beste meloi handi bat, baina bai da, supermelonako bat, baina hor badaude, gure mediku etxetan, pertsonak ez daudenak ados, etenaldiekin. Eta nik beti esaten dut, bakoitzak nahi duna pensatu ezala, baino lan egiten baezu, leku publiko batean, nun hartatu behar dezun emakume bat horretarako, iso, eta hartatu. Eta bidea egin. Etorri dira emakumeak, nun esan dieten, ondo pensatu, Orain hormonak borbor dituzu, eta igual etzai ondo pensatzen. Seguru zaude zerri mardezun? Neska, klaro, zer ixadan, larrua jotzea, baino gero arazoa datozenean, Errua berriz ere. Oso ilegala da, nik egingo niekena esatea publikoki, orduan ez dut esango. Baina esatezu ezin diozu errua berriz, epaitu berriz emakumea, berriro gaizki sentiarazi. Bale, ja. Eta hori, sistema publikotik. Eta gainera, egon daitezkela motibo asko aurdun gelditzeko, batzutan bortxaketen ondorioz gertatzen direla horrelakoak ere, daude mila motibo, mila zirkustantzia, eta bueno, horrelako bat beti soberan baldin badago, ja kasu zehatz batzutan bai, egia da kriminala izan marko litzatekela. Ezin da epaitu, jazta, berdin zait, zuzatoz tramite bat egitea, eta guk erraztuko dizugu tramite hori. Listo? Listo. Ez dago epaiketik, ez dago eta zergatik, ez dago eta nola, eta pentsatu. Ez dago, orduan, 3 egun ja ez dira pentsatu behar, zu, leheno esan dugun balizko hortan zer egin behar dan, zuk deitzen badezu gaur bertan ambulatoriora eta emaginarekin zita eskatzen badezu eta ematen badizute bihar bertan papera ematen dizue, emaginak tramitatzen du paper hori Gipuzkoako, kasu honetan Gipuzkoako zentralita batetara, eta Gipuzkoako zentralitak direktamente zenbaki bat ematen digu zure izanen, ze babes datua oso garrantzitsua da kontu hauetan, zure izena ez ibiltza inondik inora, hori logikoa. Eta ondorioz, egun batetik bestera oso aukera onak dituzu edo posible da etenaldi egiteko. Zer leheno zan, 3 egun, gero zita eskatu, gero ekografia egin, gero itxoen kirofano eguna da hau, gero ez dakize. Eta pasaituzu, klaro, eta pasaituzu aste bat, edo 2, eta ez. Izan behar da, modu azkar eta seguro baten eta goxo batean. Orain esan dezula seguro, azkenean, leheno ere aipatu dugun zerbait izan da, legeek azkenean ez dutela aldatzen pertsonek abortatu edo ez, zeren pertsonek abortatuko dute berdin, etengo dute nahi badute beraien haurdunaldia, baina era ez seguruetan ere, eta hori sartzen gera beste ze handi batean abortua ilegala den herrialde askotan nola hiltzen diren hainbeste emakume prozesu horietan. Emakume hon askatasuna, bortxatzen ari dira, azken finean, ez? Eta pobreak direnak, noski ziren, aberatxek alko dute ordaindu bidaia. Hori da, hemen ekonomia bez hartzen da, beti bezala. Baina, bai. Ezagutu non orain dela gutxi emakumea eta aukera izanuen bera aurre ezagutzeko, ezagutzen un dokumental baten bidez, Guatemalako emakumea, nun 17 urte pasa ditun kartzelan, berez, etenaldi bat egiteatik handa ilegala zan garai hortan, gainera, terrible izan zen, gaineratuta, izan zen aborto espontaneo bat, azken fasean, baina umea gaizki zetorren laguntza eskatuzun, bizi izan mendipuntan, beno, total, iritsi zianeako besteak, umea ia jaiota zion, bea inkostiente zegon, umea hilik zegon, esan zioten, akatu nahi izan dezu umea, eta akatu dezu, bere inustetan, 17 urte pasa ditu kartzelan. Eta kriston emakume pila daude. Hango kartzeletan etenaldi egiteatikan kriston burroka daukate egina. Dia marabila bat emakume horiek. Orduan, guk esaten dugu orain hemen bermatua daukagu. Eskubidean jarraitu behar dugu borrokan, baina munduko herrialde pila batek, oain estatu batuak atzera egin du, baina munduko herrialde pila batek ez dute eskubiderik ere, eta gainera daude zigortuak, kartzeleratuak, erailak, gauza pila bat, eta esatezu bortxa, berriro beste behin emakumearen aurkako beste bortxa bat, eta gainera ze, eta gure gorputzarekiko, eta gure erakitzeko eskubidea intimoena daukagun bortxa horretan, ez da?
Zega, interesgarrixa, itzi barik eratu naz, hemen sokatiran jarraituko dugu, Holaxe zenbiko da, ez da besterik. Jo, baina, denboraz oso larri, gure gonbidatua, gure kolaboratzailea, gonbidatuko dugu, gonbidatua baino gure lagun Andrea Aranburu, Andrew. Kaixo. Ai, zalantza batekin gehitxu naiz. Galdetu. Imaginatu, aurdun gehitzen zela oso aste gutxikin. Osea, 2-3 lau ezakit zemadan asko eta zemadan gutxi. Eta badakigu, urrengo guneko pastiak ez dola funtzionatzen. Kasuetan, nola zein barra dago abortatzeko edo? Berdin, aukerak dituzu, imaginatu aurdunaldia 2 astekoa dela. Lehenengo gauza egiten dana klinikara iristen zenean da ekografia bat. Ekografia hori batzutan etortzen dira neska batzuk oso falta gutxirekin alegia jo. Ni oso regularra naiz, beti 13an jaiste zaitu da 12an daia, 15 da eta ez zait jaitsi ondorioz badakit, orduan nola eta baina positu hendik, baina badakit. Ekografietan batzutan hain txikia da, ez dela ikusten. Ekografian zakutxoa ikusi arte, ze daukau idearioan ere umea hain aste gutxitan, evidentemente da zelula zakutxo bat ez ezerrez. Zakutxo hori ikusi arte, ezin da ezerrez egin, ez medikazioz, ez aspirazioz, ez ezerrez. Ze ikusi behar da, eta ebitatu behar da, umetokitik kanpo ez egotea bermatzea, alegia izan daiteke aurdunaldi ektopiko bat, egon daiteke trompatako batean, ondorioz hori arriskutsua izan daiteke. Behin ikusten danean zakutxoa umetoki barruan, egin dezakezu 7. aste medikazio bidez, eta 7. astetik aurrera gurean mintzat ja kirofano bidez. Osea, eta 7tik bera ere egin dezakezu kirofano bidez, hori bakoitzan aukera da. Vale, ados. Bueno, hoi argitxutan ere proiektua azalduko izu. Kontatu. Gaiz, era bat aldatuko deu, eta ekarri zuet, Gasteiztar gazte baten proiektuen, Nerea Mauleon da bera, eta proiektuaren izena NM. Hortxe itxuzue, erakutsi nebe itxuzue ilustrazioak, bera artista hutsa da, itxu tatuaje, kolaxak, resina de proxikin gauzatxo, baina, gehien bat ibiltzen da, azken aldin ilustrazio digitalak itxen. Oso ilustrazio, esango nuke leunak diela, oso politxeken oski, ez da esan behar. Konjuntatuta etorren. Bai, egisa da. Baina estetikoki kolore pastelak ikusten ditxeu eta linea neko marra finek, eta artista hutsa da. Batzuk itxeitu baitare GIF tankera, baina gehien bat estatiko itxeitu eta... Tatuajeak be finak izango dira, seguro. Bai, seguro oso nadela tatuajeak itxen. Ingo nuke baten bat, Eta, itxeitu kamiseta, poltsak, ilustrazioak, duela 2017an hasi zan, tablet bat oparitxu ziotenen, eta hortxe dabil bere gauzatxoak saltzen ditu Insta bidez, eta baitare Gasteizko biden datan, Mara liburu dendan, eta All Staff Tower izeneko vinilo denda baten ere bai, Aldezarren daun denda baten, beraz nahal maizue zozer eskuratu. Ze ondo. Junda erosik, galdetu diot, argazketan ikusten dalako, nahi irutzen zaizkit behintzat nahiko iraultzaiek hainbat ilustrazio, berakindako hainbat ilustrazio, eta galdetu diot ea sortzea iraultzaia den. Esan ditez ez, baina klabea, bere ustez, hauxe dela. Orduan ustut, gakoa dela nork sortzen duen, norentzat, nola, zertarako, eta klabe horien inguruan ustut da, hor aldela balio iraultzaile batzuk zabaldu edo indartu, eta, ustut hori dela gakoa. Nire kasuan ez dut uste nire ilustrazioekin zeozer iraultzaile egitea bilatzen dudanik, baina bai uste dut, buelta batzuk ematen dizkio dela modu naturale batean, zer ilustratzen dudanari, nola ere, askotan ere, beste artista batzuekin jartzen esarremanetan, pizkatere haien baimenarekin, edo errekonozitzen ere haien lana, edo nondik oinarritzen naizen, ez? Eta gainera, bere balioan hartzen dago, gauza ekologikoak erabiltzea, eta bidezko merkatua edo deitzen zaion hori errespetatzea, gauzak modu errespetagarrinen itxea.
Orduan berriz ere errepikat. Pixka iraultzaia bada, Bai, hoxe, esaten dut ez baino, ni baino gehiago orduan bai. Humiltasuna, Sokatira hortan, NM, izeneko proiektua ere batu zaigu. Nerea Mauleon, esan Nerea duzu. Mauleon, eta bere insta da NM, kuskuxeatu eta, bueno, tatuatu, animatzen malen bazte. Eman like, eta hori guztia. Bidetu, baita joko nara ere. Hori ere bai, bide batez. Eta ez kontu faltsura, baizik eta... Ez. Hori da. Kontu faltsurik momentuz ez behintzat. Bueno, oin gara jontan ez dut beste. Eskerrik asko, Andriu. Bai, zuen, eskak. Naroa, mila esker. Zuei. Azkar pasada eta gauza asko galdetzeke, baina bueno. Konpainia honean beti pasatzen da azkar, eskerrik asko. Mila esker. Plazera izan da. Hola, Salvador, eskerrik asko zuri. Lore nekane bila baitia, mila esker, Lore. Hau painoa Vitoria. Eskerrik asko. Eta zuei ere, mila esker, hortxe goteagatik, eta bi aste barru egongo gara. Agor! Aio.